You and I, Siamese lovers we were. You and I had the best thing in the world. And I know I was what went wrong. And yet I can't get used to this new song. The song of distance is cracking up the storm. This polite distance is killing me inside. May you never see this spooked, panicking heart. Gaur Lesaungo alkatea ekarriko dugu geurera eta batek baino gehiagok pentsatuko du eta zer dela eta Lesaungo alkatea Goiena telebistan, arrasatearra dalako Lesaungo alkatea. Mikel Etxebeste, eguerdion. Eguerdion, bai, Xabi. Bueno, Lesaun esan dugu, Nafarroan daue Lesaun, baina batek baino gehiago honezkero bere buruari ingozotzan galderia. Nun dau Lesaun? Bueno, esautzen dauen jente asko esaten dau, Lesaun lekudanetatik urrin dauela, baina bertan bizi garenok ez dugu uste hori. A ber, idea bat itxeko, debagoien darrendako, Gasteizera eta gero Etxarrira badatoz, Etxarriaranaz eta Lizarra artien geratzen dan herritxo bat. Lizarragako portutik igota, behin tunela pasauta, hegoalderutz lehenauko herrixa da Lesaun. Herri txikitxo bat, oin momentuan 240 biztanle inguru daukena, eta batez be herri abeltzain bat. Oin turismora bideratzen gabiltzapur bat dauzia, baina batik bat nekazari eta abeltzain herri bat. Eta hurrengo galderia izango zen, zela bukatzen dau, arrasatear batek Lesaunen bizitzen, eta ez bakarrik bizitzen, bertako alkate izeten. Bueno, lehengo bizitzen ama hemengo da, nahiz eta ondala urte asko fantzien arrasatera eta horretik arrebiatanean jaixo ginen, baina niri beti guzteu izejat ona tortia, oporretan eta beti torten ginen ona, eta azkenien etorritxa, gero eta gehiago guztau, eta azkenien erabaki nauen ona tortia. Eta gero, alkatean aldartea da, salsero edana, beti dala salsero. Eta orduen, beti hemen zehozer zabenien, beti nauen presta antolatzeko eta beti saltxan sartuta. Eta lehenengo, nintzen aguazil edo moruen lanien. Hori esan behar nutzun, udaletxeko dinamikia esoketan zauen lehenautipe bai? Bai, hori da. Lehenengo zelan aguazil moruen ibili nintzen, apur bat manejoa eta ezautzen hauen, sortuan ziren arazoak, eguneroko lanak eta hori. Eta, gero, lan hori itxinaben eta hartzantzara zinintzen, eta gero, baitxa, familizia eukigoen, eta orduen, saltzetarako ez dakutzu hainbesteko denbora, bai, hartzen duzu tarteren bat beti be, baina denbori ez da berdina. Eta orduen, oin pixka ja koskortu diela, eta udaletxien jarraipenik ezauela, bertako ganadero batekin berbaina, ezaduzten, alkatetan zauzenak ondorengua, gure zaubelain, bosketa bidez, zelen aurreko legaldixan bebain zaubien hori, eta jentiek boskatzen zauen, zein gure zauen berak, udaletxerako. Eta aurreko boskaketan urte nintzen, bigarren o hirugarren izen boskatuena. Baina umiek txikinak ziren, bikotia oposaketak ikasten, eta aurreko lan berri saitxi berri, eta zanotzien, esala momentua. Eta hori, ganadero honek ezaguzten, udaletxien zauzenak asmo berdin ezokiela. Eta zauzen, lehenguen bigarren urten zinen, eta lehenguen igual lehena urteten za. Eta gero, zuratzetik urteten dirak,
igual eskatutoketan oso langileak edo hainbesteko harremanak duzu jentia, segatik ez dugu osatzen taldetxo bat. Eta berak animauta, bilatu gauen neskata mutil gazte batzuk, eta hor jarri ginen martxan. Beste udaberrixetan jarri zen, baina nola udaberrixen ez ginen aurkeztu, abenduan hasi ginen. Azaroan aurkeztu ginen, eta abenduan ofizialki hasi ginen, eta gero urte hasierakin etorri zan txokolate hau dana. Ointzen helduko dut zeu txokolate honi, dana dela, herri mailan boto gehixen jasoteko lehen hau aguazil lanetan ibilizarenean, hori ez da izango erresa, ze askotan esan izen da, ezta? Eta telebista saio ezagun batepe izenburu hori dauko, herri txiki infernu handi, batzuen lagun bai, baina aguazilak tarteka, erabaki ez horren popularrape hartu beharko ditu, eta herrixan danak ez diez ados egongo alako erabakisekin. Bai, hori bai, herri txiki infernu handi, hori argi dago. Eta gero herri txikinetan aguazila dala beti hobetuen bizidana, hori be segurua. Baina nik jakin hauen gehixenetan apur bat baztertzen nire aguazilanak eta gero itxen itxuen gauzak, bai? Ni argi nauke batzutan baten batek igual jai bat zauen eta sukaldari, nire toko deun personalako sukaldari itxia, ingauen asto jana bat, eta lehiaketan ni erunaben hori, antolaketa eta hori, eta nik esatetzen. Hau, Mikel Etxe ez da bilitzen, ez da bilitzen herriko aguazilak, gero ez uste, hau nire lana da nik. Eta nik uste dut gero, udaletxera sartzeko orduen, asko kidaela kontuta, bai itxenaben lanako aguazil muruen nabilenin, baina bai nire jarreria gauzak itxeko, antolatzeko, eta jendiakin neuken harremanak. Esate duzun bezala, erabaki batzuk, batzuntzako guztiz mesegarri estienak hartu bide batzutan, baina erabaki horrek hartzeko moduak eta saltzeko moduak dauz. Eta nik uste dut jendiakin egoteko errestasuna dauketela, eta hori zezala arrazoitako bat, gero sartzeko udaletxe. Koronavirusak, zenbateko burua hostia emuten dutza gaur egungo Lesauneko alkatiari, zer aldatu da zuen egunerokoan, konfinamenduan egongo zari zeubek bai, baina hortik aurrera egongo diez, ezta zer hau diezen zerbitzuak asko herri txikina dalako, lanak, burua hostiak, ardurak. Bai, lehenoko gauzia, harrapago gaitxula, karo, justo legaldixan agintaldixan hasi berri, eta gero, azkenien herri txikina da, baina zerbitzu aldetik nik uste dut nahiko kompletua dela. Bauko medikua eta sendagilea, bauko farmazia, bauko eskolia, bauko jubilauen egoitza taberna moruen bai funtzionetan dauela, gero elkarte aparte, eta gu hasieratik hau hasi zanien, erabaki gauen horrelanak iztia, farmazia eta zentru medikua ez ezik, horre farmazeutikoa bai itxen dola lan kasi normal naizta asko telefonoz itxen dauen eskaera, eta medikuak gauza harina badie, telefonoz itxen daulan, eta bestela bai juten dala edo bai bera etxietara, azkenin jente edadetu asko dau, edo juten die bezeruak beragana. Hori, eguneroko lanien, eragin dau baitza, ni udaletxian bai idazkarixak aztien biritxan datoz normalien, bi idazkari eta laguntzaile bat, eta oin persona bakarra dator, eta bai horrek telematikoki itxen dau isa dana. Ni etortzen ziren dirua normal zabenien, egunero joaten nintzen udaletxera, eta oin ezinbestekoa bakarrik bada. Baldin badie gauzak lizentziaren bat edo sinatu biotela, idazkarixak anizten duz, eta ni gero atzaldien inobe ez dagoenien, utenaz, sinatzen ditut, eta oin aguazil moruen dauen pertsonak banatzen ditu. Eta funtzionamentuan bai notau dala apur bat, ez dala eguneroko harintxasunakin eta hori. Eta gero herrixen, biztalde herrixen, baitxa eragin dutzala, azkenien hemen lana ez da fabrika baten moduko lana, jun lanera orduan, unalzara 5 minutu ganaderuak eta jonaldi 5 minutu lehena, o berandu hau, norbait txekin elkartzen badie elkarrizketatxo bat,
umien ardua baitzagoela guztiz moztuta hasieratik, baina noiz da edadetuen jentia, ez hauen bat ez behargi, ez da? Orduan gu hartu ditugu, pues, osasun arazoa daukien pertsonak eta dautuak eta horrek zainu bide. Horren erruz gauz mundu honetan, beraz, gutxienekoen inalgauna da, eurei baitatu eta... Izen be, Lezango alkatea dabil bestiak beste, jente horrei erosketakin eta etxera erueten. Bai, hori da, nik hasieratik beste leku batzutan ikusi nahan behai hola funtzionatzen zaola, eta nik argi nauken persona horrek erritxik eziela urten bider, ze azkenen lizarra batera, ez da oso ondixia lizarra, baina azkenen supermerkatu batera sartzea o denda batera jente asko dagoena holako pertsona bat, oso arriskutsua zen. Orduen nik hasieratik inauen erronda, galdetu nauen, hasieran, karo, apur bat eskor zauzen, ez nik erosketak itxiarren, ze azken hasieratik jarri ginen martxan, eta Euroko ondion igual arazoak apur bat urrin ikusten zaben, bai, ondion Txina, Italiatik sartorren, Madrid, karo, mengo 80 urteko pertsona batei, Madrid da kasi beste mundu bat, karo. Eta apur bat urrin geratzen jakin. Gero Lizarran hasi zinen zahar egoitza baten kasu batzuk azaltzen, zehilduen aldatu zaben txipa eta hurrengo asteko, bigarren astien errondain nabenien erosketa zerrendan bila, gehixenak apuntau ziren. If I was young, I'd flee this town. I've buried my dreams underground. As did I, we drink to die, we drink tonight. Far from home, elephant guns, let's take them down. One by one, we'll lay it down. It's not been found, it's not around. Seasons
Emuten dau, koronavirusaren pandemia honekin, krisialdi honekin, aldaketa klimatikoaren kontrako mugimendua bigarren plano baten geratu dela, ezta? Agendatik urten indala, neurri handi baten komunikabideen agenda horretatik, baina gero garbi geratu dabe bai, harreman estua daukela, ez? Pixkate koronavirusaren gaitz honek eta aldaketa klimatikoak, ez? Ze askar edatu dan virusa munduan zier, edo eguneroko ritmua geratu dugun momentuan zela hartu dauen arnasa planeta osuak, ez? Naiz eta krisi klimatikoa, bigarren planora pasa, oso normala da, oindakon krisi garrantzitsuena berez momentu honetan koronavirusen krisia da, ez? Zera oso direktu eta oingo prioridade izan bida. Baina ez dugu astu bihar zelan larrialdi klimatikoa, azken finean, nahiz eta bere impactua askoz be lentu hau izan, zelan be prioridadea izan biko zen. Esan utzi bieko bata bestia atakatzeko. Ikusi dugu, hiriburuetan, hiruzpalau astetan besteak beste, lantegisak beste ritmo baten, zirkulazio trafiko gutxiago eta bereziki, Madrileko argazki oso nabarmenak badabitze sare sozialetan bueltaka, oin hilabete gutxi, zerua erabat baltzitxuta, ez? Kontaminazioen haundixakin, eta oingo egunetan kontrara garbi, ez? Bai. Gauzia, lortu dugula kentzia isa kontaminazio direkto gehiena. Ze hiriak normalian, egoten dira oso kontaminauta trafikoa batxik. Hori da kontaminazio direktua. Orduan, trafikoa kentzen badugu, obviamente, ez dagoengo kontaminazio hori. Baina dau, kontaminazio kristona, bai etxiak berotzen, bai kontsumoen elektrikoan dola, eta hori da esternala. Orduan, nahiz eta esiauk impactu bat hirietan, jarretzen da okitzen impactua inguru giroan. Bai janarixakin, okelakin dola. Azken finean, uste dugu, ez bagarela txitik urteatin, lortuko dugula garbitzia inguru giroan. Baina ez da hola. Ze, badakigu trafikoa ez dela arazo bakarra, eta zelan esternal hori be oso garrantzitsua izango zen ataketian, ez da oinez ez ikusi. Aste gutxik barru, helduko dotzegu osterabe komila arteko normaltasunari. Osterabe arrankatze hori beste modu baten enbiarko gauke, Julen? Bai, azken finean, guk Fridays-etik eta beste mugimendu sozial askotik suposatzeot, badakigu lehengo normalitatea ez dela proposa munduantzat. Eta ez da proposa besta sozialki. Ze igual herrialde batzutan nahiko ondo gaz, baina beste herrialde batzutan askotan ez da oso ondo. Orduan, guk uste dugu, zenbait aldaketa biko zirela, behintzat hori aldatzeko. Eta gainera hon jain dugula pausa, amendik urteteko, errezago izango zen igual pizkatxo bat, hastia abituak aldatzen eta impulsuan beste modu batzuk gauzak itxeko. Ekimene ontatik aurrera india datozen astiotarako, hilabetiotarako, badauketzue beste ekimen batzuk buruan? Oingo, erregare bastante iniziatiba hauekin, azkenean lan bastante hauko batzetik. Fridays ez taldean, dibe segundi hilabete bat hori guzti. Eta gube bai, hemen arazaten beha ongare, eta Euskal Herrixan, ongare bai azkenengo aste hau bintzat, bastante gato. Orduan, ez dakigu, baina suposatzen dugu, gauzak gutengo idela gutxinaka eta hori. Eta alde txikisa garen mundran, orduan, norbaitxe gure bako zaben parte hartzia eta laguntzia oso etorriko.
Eta harin nabaritu hori askotan, agurtu bai itxendila eta hori, bai jenti ez dela geratzen lehen moluen. Eta personen nausixak, oso nausiak ez dienak, baina jubilauta dozenak adibidez horrek bai nota doela. Ze horrek, kristono itxuli esokien adibidez ostegunero merkatura feizteko lizarrara, eta merkaturik ez dago, eta parte Europe hasiera batetik moztu dago, eta hori zen da gure kezka nausixena. Lehenengo kliman aldetik oso klaru dau, guk aldaketa klimatikoa jarraitzen dugula, ez dugula gura hori gertatia. Guk ez dugu nahi aldaketa klimatikoa emutia, baizik eta aldaketa sozial bat. Aldaketa bat ez dugu gure emutia, baina bestia da dugu emutia. Eta orduan, sozialki bebai, ontxe bertan adibidez, gure helburua bebai da, klima eta sarduratzea, baina bebai ikuspuntu sozialetik txarto dagoen jendia, pizkatxo bat, baldintza duinak emutia, ez? Badakigu, igual aldaketa klimatikoa oso arazo larrixa da, baina bebai, badakigu, arazo klimatikoa impulsetan dauen sistema kapitalista honek beste zenbait impactu sozial dituela, ez?